Datuak adierazten dutela, arazo larri baten aurrean gaudela, oraindik asko dugula egiteko. Emakumeen kontrako indarkeria egiturazko arazo bat da, hori kontuan hartu behar dugu, eta erroan berdintasun eza dagoela, ez? Eta berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde lanean jarraitu behar dugula, emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko gizarte bat lortzeko. Hor lan hori ez da gaubetik egunera lortzen den zerbait, eta esan bezala datuak adierazten dutena alde batetik da, hori lanean jarraitu behar dugula, martxan jarri dira hainbat zerbitzu, hainbat medio, baina hori indartu beharra dago. Eta edozein kasutan azpimarratu behar da baita ere, gure lana dela hori prebenitzea, ekiditea, emakumeen kontrako indarkeria, baina badakigu datu horiek direla mendizoztuaren goiko aldea, badaudela hainbat kasu izkutuan daudenak, eta gure lana dela baita ere, kasu horiek azaleratzea, ezta? Eta horrezegatik askotan, perspektibagaz begiratzen badugun gaia, jakin behar dugu duela 15-20 urte hau arlo pribatuko arazo bat zala. Zorionez, hori aldatzea lortu dugu, ez da berez lortutako zerbait, hor mugimendu feminista, emakume elkarteak, entitate, instituzioak lanean gabiz, eta ari gara aldaketa hori eman dadin, baina argi dago oraindik bidea dugula egiteko, eta edozein kasutan gizarte osoaren inplikazioa beharrezkoa dela, behar den erantzuna eman ahal izateko, ez da?